pozgarria da, egun nago ospatzea, ezta? Urtero izaten da, baina urten berezia da 50 urte dialako. Errez esaten da 50 urte, baina jende asko pasada, lan asko eginda, eta gaur, hemen gaude, hemen daukau ikastola, eta hemen daukau ikastolako parteide izan den, jende guztia, gaurri batian. Iruitza laua, holako bezala, bosta, zauzko euskaltzale batzuk, kezka hori zutenak, eta hori basizienak hori gela batzuk sortu eta hor batzukin, apurka. Ira betera zelo gaina lehen darezu, ganderen joa ziela, horre monja seglar batzuk bazian, hor, numete? Katalina bat. Katalina. Eta gero beste batzuk dero zean, Jose Patza hori baina, aurretik bazia beste batzuk, gero zuen jarraitu baina, hola, azizan pixkana eta berehala, pare bat urtian edo, egun gaukeio aurre bazian, eta hola juntan, azten. Ni ondala gutxi lagun batekin, gelako batekin hitz egiten, eta hura gogoratzen zen aitarekin elkarrizketa bat izan dutakoa, eta aitak esatu mentzion, hau zabaldu zala erdiskutuan. Aho zegoen egoera politikoagatikan, sortzia erabaki zuten gurasuak eta zabaldu zutela lagun artean eta modu diskreto batian. Pilartxonean esate dagoek asko goratuko pilartxonean urte asko egin zituelakoan. Ginean, Frailetan, Alfako lokalian, Garrastazun, bi urte, egun honen, eta egun honeteko garajetatik pasa ginen Pilartxonea. Gu bizugarrizko hori hemen honen. Beste bate bat zan. Zan dituen guztietat, 14 bat uste diala leku danak. Batzu ziren esposizioa mobiliana, beste hartu txaletak, bestiak garajiak. Presak sartu bertzen duen, iraileako, kurso berrirako, alagoto bita, eta horren, inbertzen duen, honen aitak karriko zuen mueble batzuk itxetik, fabrikatik, eta erdi prezioan, erregalota, holako, zartzen mogu, dana biltze gainean, laguntzaile, ez da, hola, eta xagu garrapetzen. Biltzen gainean, trampak inda, handen egin banak txila gainean likatu eta xagua, eta xagu, eta... Garai hartan izuek gurasoak izugarri implikatu ziren. Garai beteko, Uste gaur egungo gurasoak, ez detuzte ingo luketenikan, zuek egintzen dutena. Hori da, gizartea aldatu da ikaragarri. Orduan zupentza ez gen dela legalizatuak eta zegiten beren zen alaban ikasketa zertan bukatuko zuen da, lokal zarretan da. Ningo tutelozioek eta etzakan jendia, borondatezko jendiak itezun lana eta hala ere gure gurasuak argi eta garbi zuten zer nahi zuten. Irakaslean nahiko lan bat zuten materiala prestatzen, ez zeon ez zertxore. Orduan, egote zan nolako kate bat, egoatzen ez, oso gauza hartan nola ginen, tortze zan material bat, ez den. Itzuli behar da, hau datorren 15 zean, eta matematikako unitatea danon artean osatu behar dugu, ez dakit nolakoak osatzen genitu, baina giltze zen. Ni pedagogia aldetik esango nuke aurrerapen izugarria dela. Zer gaur egun gainea bai ikastola, bai bere federazioekin ere, badauka bere materiala sortzen du eta ez guretzako bakarrik, beste ikastetxe batzuk ere gaur egun gure materialare erabiltzen dute. Eta alde urtetik lan izugarria eginda ikastolan barruan. Aliatu beha honea, haiek intzuen borrokan gatikan, argi eta garbi. Haiek izan espalia, ez gineak amenean borro. Gaur egungo gure baldintza ez dakit zer ikusurikan garai hartakoak. Oaini konturatzen ez gu privilegiatu batzuk izan. Kostako zaiek gaur eguneko aurrei gu dazkaun oroitzapen honak egutzia. Gaitezen lotxari gabe, Euskaldun gauta egune.